Begira lagunok. Joseparen baserria, auzolanean, jaso dugun babarrupila. Baserriko piratak izan gara eta larga bizta! Gure amonen jakinduriaren zaindaria da. Baserritarra zerua irakurtzen du. Haizea, odeiak, izarrak ezagutzen ditu eta eguraldia iragartzen du. Baserritarrak ere, sendabelarra eta ukenduekin, abereen lagun eta sendagileak dira, eta baita budenona ere. Baserrian bertzotan eta plazan hizketan. Euskararen zaindaria da. Bai, eta baita ekonomista ere. Bai, nahiz eta porrotxe dio bezala, matematika egin beharren, matematika egiten duena. Baserritarra, jaso eta eman, jakintxua eta eskuzabala. Bai, eta sarritan, lurretik, egitu baina urru. Bizigaren honetan, gertura gaitezen, baserrira! Ai!